Kaixo, site honetan ikasleek hemen klikatzen badute, apunteak PDF formatuan deskargatzen dira. Begira, hemen daude. PDF formatuan. Eta hemen klikatzen badute, Word formatuan deskargatzen dira. Hemen daude, Word formatuan. Bai PDF-en, bai Word-en, jatorrizko dokumentua beti da hau. Honek esan nahi du, nik jatorrizko apunteak aldatzen baditut, PDF formatuan eta Word formatuan ikasleek deskargatuko dutela aldaketak. Nola egiten da hori? Oso erraz. Begira, dokumentu honek bukaeran edit dauka. Aldatzen badut eta jartzen badut export, galdera ikurra, format, berdin, PDF, export, galdera ikurra, format, berdin, PDF, kopiatzen dut helbide hau, eta esteka honetan klikatzen badute, deskargatuko da PDF formatuan. Egingo dugu froga. Pestaina berri batean, itxasten dugu helbide hori, export, format PDF, eta bai, hemen daude apunteak PDF formatuan. Gauza bera, Word formaturako. Aldatu edit hori, eta idatzi export, galdera ikurra, format, berdin, doc. Wordeko dokumentuak doc dira. Kopiatu helbide hau, esteka bezala, itxatzi nahi duzun lekuan, nik site horretan itxatzi nuen, baina zuek nahi duzuen lekuan, eta ikasleak klik egitean, zuzen deskargatuko da dokumentua Word formatuan. Erabili nahi baduzue, oso erabilgarria da, jatorrizko dokumentua mantentzeko, zuk bakarrik irakasleak editatzeko, eta ikasleek edo familiek deskargatzeko bai PDF formatuan, bai Word formatuan. Eskerrik asko, agur!